Erdi Aroaren hastapenetan, Tomas Akinokoak bere obrarik handiena Summa Theologiae Aristotelesen ikuspuntuetan oinarriturik eraiki zuen. Garai hartan, ekonomia moralaren mende zegoen. Geroago, 17. mendean, merkataritzak sekulako garapena izan zuen. Garai hura, merkataritzaren garaia izenez ezagutzen da. Ordura arteko ekonomia familiarra txiki gelditu zen, eta ekonomia trukeaz, merkatuko jardueraz eta hiriko administrazioaz arduratzera pasa zen. Antoine de Montchrestien, antzerkigile eta ekonomialari frantsesak, 1615ean, ekonomiak egoki funtzionatzeko derrigorrezkoak diren neurriak adierazteko idatzi zuen ekonomia politikoari buruzko tratatua. Bertan, ekonomia politikoa esapidea sortu zuen. Ekonomia politikoa, hitz gutxitan esanda, azterketa historikoa eta behaketa erabiliz, ondasunen produkzioaren, banaketaren eta kontsumoaren funtzionamendu onerako hartu behar diren neurri politiko ez arduratzen da. Jean-Baptiste Colbert, politikari frantsesak, estatuaren ekonomia hobetzeko 11 neurri hartu zituen. Bere politika ekonomikoaren ardatza protekzionismoa izan zen, eta proposatzen zuen sistema ekonomikoa merkantilismoan oinarritzen zen. Protekzionismoaren helburu nagusia nazio produktua kanpoko produktuen konkurrentziatik babestea da. Politika ekonomiko protekzionistak gehien erabiltzen duen neurria importazioak zergaz zamatzea da. Merkantilismoak estatuaren aberastasunaren neurria metatutako metal preziatuen kantitateak ematen zuela zioen. Beraz, erreserbak handiagotzeko, esportazioa bultzatu eta importazioak murriztuko zituen babes neurriak ezartzaren aldeko zen. Merkantilismoak, ekonomia lokaletik ekonomia nazionalera pasatzea suposatu zuen, feudalismotik merkataritza kapitalismora, edota garatu gabeko kanpo merkataritzatik nazioarteko merkataritzara.